berriak COVID-19 edapena geldiarazteko. COVID-aren kutsadura gelditzeko, segurtasun neurriak bete. Kanposantua bisitatzeko neurri bereziak. Santo Tomas azoka ezin izango da ospatu. Zapatuan giro atsegina, baina igandetik aurrera itsaso denborale batek giro kaskarra utziko digu. Azken egunetan COVID-19 positiboak nabarmen igo direla eta hauek geldiarazteko helburuarekin Eusko Jaurlaritzak segurtasun neurri berriak hartu ditu. Aste honetan indarrean egongo den aginduaren arabera, besteak beste, txoko eta elkarte gastronomikoak itxita egon beharko dira. Horretaz gain, ostalaritza establezimenduak gehienez gaueko 12 arte egon ahalko dira zabalik. Gainera aforoak 40% murriztuko dira ostalaritzan, terrazetan izan ezik. Eta baita aire zabal zein toki itxietan, kultura ekitaldietan, edota bestelako ekitaldietan. Era berean, kirol lehiaketa ez federatuak ere, bertan bera geratuko dira. Neurri hauek agindua argitaratzen denean jarriko dira indarrean, eta osasun egoera aldatzen den ala, aldaketak izan ahalko dituzte. Azken asteetan COVID-19 positiboek gora egin dutela ikusi dugu. Horren aurrean segurtasun neurriak jarraitzea ezinbestekoa da. Maskarilla erabiltzea derrigorrezkoa dela gogoratzen da. Horretaz gain, beste pertsonekiko distantzia mantentzea eta eskuak sarritan garbitzea ere oso garrantzitsua da. Neurri hauek jarraituz, birusaren aurrean babestuko gara, eta gure familia, lagun eta ingurukoak ez kutsatzea lortuko dugu, eta ondorio latzagoak ez gertatzea. Hori dana pasaten daleko guztietan gora, batzu baita beste batzuk ez, eske... Hemen ikusten da kuadrilak, enjarrozena grupuk etor dezarek eta respeta besta betxe. Bueno, eraten duzun kendun bihar duzu, baina ez zelan, bai. Ezer eraten basagoz, bai, baina gero maskarilla ipini biharra derregorazko isamilitzateke. Kari ez daukanik, baina respeta bai. Prekauzinoi bai eukien behar da, baina ikararik, eske ikariaz bagoz ez du urteten etxetik. Ez dugu ezagutzen orduan ikaria betiko gerda, respetua gehien bat. Bestalde harreman sozialak murriztea gomendatzen da. Hau da, etxe bizitza berekoak ez direnekin bazkariak eta bilerak ez egitea. Honelakoetan elkar kutsatzeko aukerak handitzen baitira. Gabonetan familia juntatia. Hori ez dakit pasar esame. Akustumara dagoz gabona danok etxia, eta honba, 6 pertsona babako txaberen etxian, toutxiko atxitxa da atetan. Nire ustez, 6 egon eramarra egon itzat bardin da. Hori norberak hartu edan nurrizeak. Klar, 12 bagara, detxe diferentitan bizi bagara, 12 arrisku dagoz. Eta arriskuak gehien da gitxien pasau, hobeto. Egoera ez larritzeko, erantzukizunez jokatu behar dugu. Eta neurri hauek bete, pertsonen osasuna arriskuan dago eta gure eskudago kutsadura ez edatzea. Azaroaren batean santu guztien eguna ospatuko da. Tradizioz kanposantura jende asko joaten den eguna. Aurten bizi dugun osasun egoeran ezinbestekoa da jende pilaketak saihestea. Hori dela eta, kanposantura asteburutik kanpo joatea eskatzen da. Aste guztian zehar hau da urriaren 26 azaroaren batera, kanposantuaren ordutegia handitu egingo da. Goizeko 8:00 iluntzeko 8:00 egongo da zabalik. Era berean urriaren 31an, Zapatuan, eta azaroaren batean, Domekan, ezingo dira autoak igo kanposantura. Horretaz gain jende pilaketak saihesteko neurriak jarriko dira. Neurri hauek hurrengo astean jakinaraziko dira. Beraz, jende pilaketarik ez egoteko, joan kanposantura aste barruan eta gogoratu neurriak betetzeaz. Eskerrik asko. Urtero, Lekitoko udalaren eta Lea Artibai landa garapenerako elkartearen eskutik, Santo Tomas azoka ospatzen da abenduaren 21. Aurten aldiz, azoka ez ospatzea erabaki da. COVID-19 pandemiak batez ere herrian eta gure eskualdean sortutako egoera delata.
Gogora dezagun urtero 40 postu inguru jartzen direla azokan. Bertan, hortuari, esnekiak edota txerrikiak saltzen dira beste hainbat produkturen artean. Horretaz gain, eskualdeko etxea beren erakusketa egoten da ikusgai. Azokan jende asko biltzen da urtero, eta lekitarrez gain, eskualdeko jende asko etortzen da egun horretan. Jende pilaketak saiesteko eta denon ongizatea bermatzeko, ezinezkoa egiten da tamaina honetako azoka bat antolatzea. Beraz, azokak hurrengo urterarte itxaron beharko du. Zenare esaten ari ginen, ane ez dela gertu hemen. Nola ez dela gertu? Ez gaur eta ez atzo, eta joan zen astean beste 3. Aurreko batean kendu egin genion. Geografiako eskolaren erdian atera eta irakasleak grabatu zuen. Ane, Gasteiz 2009. Etxe bizitza batzuen desjabetzearen ondorio auzoan izandako istiluen ondoren Lidek, abiadura handiko trenaren obretan zaintzaile gisa lan egiten duen ama gazteak, bere alaba nerabea, Ane, ez dela etxera lotara joan, jakingo du. Lide, Fernando sena roiarekin batera, alabaren bila hasiko da, eta Aneren munduan murgilduko, ez ezagun batekin bizi izan dela konturatzeko. Nik esan nion, enborra nolakoa, espalalakoa. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Eguraldia. Gaur odeiekin batera ostarteak ikusi ditugu. Baina arratsaldean odei trinkoak sartu eta zaparradaren bat bota du. Datozen orduetan gehiago bota dezake. Bihar zaparrada batzuk botako ditu. Goizak aurrera eginala ostarte batzuk ikusiko ditugu. Eguerdian haizeak ipar mendebaldera egin eta zerua lainotzen joango da eta euria itzuliko da. Zapatuan giro eguzkitsua espero dugu. Hego haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak 20 eta 21 gradu zentigradu ingurukoak izango dira. Gauean hego mendebaldeko haizea zakartu egingo da eta bolada gogorrekin joko du. Domekan itsaso denborale berri batek bisitatu eta mendebaldeko haize bortitza eta euri desente ekarriko dizkigu. Astelenean olatuen tamaina 4-5 metro ingurukoa izan daiteke. Aste artean badirudi eguraldia hobera joango dela. Beste barik, aprobetxatu zapatuko eguraldia eta hurrengo asterarte.